Gabon guztioi, COVID-19ak ezarri dituen segurtasun eta osasun neurriak baldintzaturik, betidanik ezagutzen ditugun San Juanak ezingo dira aurten ospatu. Beste modu batera ospatuko ditugu. Hori dela eta proposamen simbolikoa eginda gaurkoa. Udaletxeko pleno aretoa telebista platoan bihurtu dugu. Online emitituko da, zuzenean, udaleko web orrian, 3webikoitza.andoain.eus orrian, sare sozialetan eta udaleko YouTube kanalean. Ondarreta ikastetxeko patioa, eta esan bezala Andoaingo udaleko pleno aretoa, platoan bihurtu ditugu, eta San Martin elizan ere aurrez grabaturiko piezak eta zuzenean grabatuko direnak txertatuko ditugu gaur. Online emakizu honetan, noiz behinka protagonistak izango ditugu hemen gurekin, elkarrizketatzeko eta festak nola doazen jakiteko. Euren hitzak entzuteko irrikaz egongo gara. Bi egunetako programazio hau, mugikorretik, ordenagailutik edo telebistatik jarraitzeko aukera izango duzue. Bestalde, udalak ere zenbait proposamen egingo dizkigu, zenbait gonbidapen herritarroi. Bakoitzak nahi duen bezala eta modu librean, San Juanak irudikatzeko modua irudikatu dezala etxea edo balkoiak apainduz. Hori dela eta horregatikan gaur eta bihar Andoaingo udaleko balkoia apaindurik daukazue. Modu horretara San Juanak online moduan bada ere presente izango ditugu bi egun hauetan. Tarteka udaleko sare sozialetan aurtengo jaietako argazkiak igoko dira ere, eta gonbidatuta zaudete zuek ere ospatuko dituzen San Juan jai hauen inguruko argazkiak igo ditzazue. Horretarako sare sozialetan, erabiltzaile zareten Andoaindarroi, SJ Andoain Traola erabiltzea gomendatzen dizuegu zuen argazkiak igo ditzazuen. Gehiago luzatu gabe, hasi gaitezen bada, kulturaren sua, Andoaingo bizia izena duen online saio honetako protagonistak eta emankizunak ezagutzen. Buenas noches a todos. Las medidas de seguridad y salud impuestas por el COVID-19 han hecho que las fiestas de San Juan este año se celebren de otra manera. Será una propuesta simbólica. Convertida la sala de plenos del Ayuntamiento en plató de televisión, se emitirá online en directo, utilizando la página web, las redes sociales y YouTube. Además, se hace un llamamiento para que los días 23 y 24 de junio cada uno adorne el balcón de su casa para ambientar las fiestas, tal y como se ha hecho en el Ayuntamiento de Andoain. En las redes sociales se irán subiendo fotos de las fiestas de este año. Y a los andoaindarras que sois usuarios de las redes sociales, os invitamos a utilizar el hashtag SJAndoain para compartir vuestras fotos celebrando los San Juanes del 2020. Sin más dilación, comencemos presentando a los protagonistas y a las actuaciones del programa de hoy. Gaurko online programazioa 2020ko San Juanak iragartzeko kartel lehiaketako irabazleak ezagutuz hasiko dugu. Kartel aukeratzeko bi fase egin dira. Lehen fase batean herritarrok bozkatu dugu eta bigarren batean epaimahai bat jarri da hortarako. Bi kategoria izan ditu lehiaketak eta guztira 61 lan aurkeztu dira. 12 eta 16 urte bitartekoen mailan guztira 35 lan aurkeztu dira. Eta lehendabiziko bi saritunak aipatuko ditugu. Bigarren sariarekin hasiko gara, hemen ditugu saridunak aipatu ditzagun. Izenburua edo lema edo leloa, San Juanak beti izena duen lanak irabazi du. Egilea eta bigarren saria berarentzat diploma eta diru saria Erik San Millan Berasategirentzat izango da. Andoaingo alkateak emango dio saria, txalo bero bat mesedez. Eta kategoria honetan, 12 eta 16 urte bitartekoan lehenengo saria, 2020 San Juanak Andoain izenburua daraman lanarentzat izan da. Egilea, Lier Agudo Olmedo, txalo bero bat berarentzat ere, mesedez. Txitxu Ruiz, kultura zinegotziak emango dio saria. Zorionak bioi ere, jarraitu ezazuela horrela.
Helduen mailan 26 lan aurkeztu dira guztira aurtengoan. Eta bigarren saria emanez hasiko gara. Bigarren sariaren leloa edo lanaren izenburua Digital San Juanak da. Eta bere egilea Nerea Hernandez dugu. Txalo bero bat, Nerearentzat ere. Txitxu Ruizek emango dio saria, diru saria eta diploma. Eta sari banaketarekin bukatzeko, aurtengo 2008ko San Juanetako irabazlea, Jose Luis Pulido Calvo dugu, Madrilen dago, Andoain ere etortzerik ez du izan, hemen dugu alkatea, bere kartelaren, hementxe irabazitako kartela hementxe dugu, eta saria pertsonalki ematerik ez badugu ere, bideo bat bidali digu etxetikan eta entzun dezagun zer dioen. Buenos días, o tarde, no sé en qué momento se va a emitir esta grabación. Lo primero, quería expresar mi agradecimiento al pueblo y ayuntamiento de Andoain por haberme concedido este premio. Para mí es un orgullo que mi cartel represente las fiestas de este año, aunque hayan sido las más raras de la historia debido a las circunstancias tan especiales y al confinamiento. Para mí Andoain es una tierra muy especial con la que me siento vinculado y quería, sobre todo, felicitaros en estas fiestas, que lo paséis lo mejor posible y que no sean tan raras, que la celebración llegue a buen término. Gracias por todo, eskerrik asko. Eskerrik asko, José Luis. Invitarte a que durante el verano te pases por Andoain, conozcas el pueblo y puedes utilizar el premio que consiste en un vale para hacer compra en los comercios de Andoain, que te pases por aquí, que serás bienvenido. Zorionak, Jose Angeli, eta saridun guztiak berriz ere ona etorriko dira, txalo batekin agurtuko ditugu, prentxarako argazki ateratzeko, zorionak laboi, jarraitu ezazue, orain bezala, lehiaketetan parte hartzen, bai? Etorri zaitezte argazkirako, mesedez. Iruroi eta Jose Luisi ere Madriden dala, bere irudia izan da aukeratu aurtengo 2008ko San Juanak irudikatzeko karteleiaketako irabazlea. Sari banaketarekin amaitu ostean, On Pedro Aizpururen Salbe Gorena entzungo dugu. San Martin elizan grabatu da eta Udal Musika Eskolako abesbatzak kantatu du. Organoan ohi bezala Miriam Ulanga izan dute. Berezitasun batekin aurtengoan. Lehen aldiz, abeslariak koruan egon beharrean aldarean kantatu dute. Eta beraz, Miriam Urangak, abesbatzeko zuzendaria ikusi izateko kamera baten bitartez baliatu zen, noiz sartu eta noiz jo zezakeen jakiteko. Obauba abesbatzako kideak izan ditugu esan bezala Salbe Gorena abesten, eta Katrin Iturralde bertako abesbatzeko zuzendari galdetuta, konfinamentu honetan, denbora honetan, telematikoki kantatzen eta ikasten joan dira, bai, bitartean ensaiatzen. San Juanetako grabazio ilusio handiz hartu dutela aipatu digu, izan ere, hainbeste hilabete elkarrekin egon, ezin izan dutenean egon, gustora elkartu dira berriro, elkartu dira kantatzeko. San Juan bezperako errituaren ekitaldi solemnena izaten da Salbe Gorena, eta lehendabizi kontzertu hori entzungo dugu, eta ondoren Obauba abesbatza taldearen hainbat xehetasun emango ditugu. Ikusi dezagun beraz, bideoa.
Andoaingo Udal Musika Eskolako Obauba abesbatzaren saioa izan dugu, Salbe Gorena hain zuzen. Askotxo jakingo duzue, abesbatzau 2012an sortu zen, duela 8 bat urte, 20 lagunekin, eta egun 52 kidek jarraitzen dute ilusio berarekin kantatzen. Estilo eta garai desberdineko obrak abesten dituzte. Eta Obauba abesbatza zuzendariaren hitzetan, Katrin Iturralderen hitzetan, kantuan ikasteko, gozatzeko eta hobetzeko espirituarekin musika sakratua eta profanoaren errepertorioa abesten dute. Andoainen hainbat emanaldi eskaintzen dute urtean zehar, eta Andoaingo emanaldiez gain Gipuzkoan barrena ere ibiltzen dira, euren saioak eskaintzen. Besteak beste, aurten, konfinamenduan aurretik, Mallorcan eta Sevillara ere bidaiatu zuten euren kontzertuak eskaintzea. Espero dezagun, egoera haualik eta azkarren bukatu eta berriz ere euren ohiko ekitaldietara pasatzeko aukera izango dutela. Kantutik dantzara pasako gara jarraian. Alkatea eta udalbatzaren sokadantzaren emankizuna izango dugu jarraian. Ezin izan dute dantza bere osotasunean entxeiatu eta horregatik sokadantzaren bakarkako 8 alpargata dantzatuko dute gaurkoan. Gainera, segurtasun neurriengatik dakizuen bezala kopuruz ere ezin da nahi haina pertsona eta dantzaren moldaketaren bat ere izan dute. Eta noski, guk modu laburtuan, gaur ere eskainiko diguten hainbat ikuskizun modu laburtuan egin dituzte. 15 zinegutzi agertuko dira dantzan eta tartean urkiko dantzari bat. Besterik gabe, ikusi dezagun, udal ordezkariak ea dantzan trebeak diren.
Gabeko 9:27 zuzenean, esan bezala, udaletxeko pleno aretorik ari gara. Alkatea eta udalbatzaren sokadantza izan dugu oraintxe ikusi duguna, hain zuzen ere sokadantzaren bakarkako 8ko alpargata. Eta hemen gurekin, bai sokadantzaren inguruan, abesbatzan ere parte hartu dulako eta kultura zinegotzi bezala, Txitxurri dago gurekin, arratsaldeon, Txitxu, Arratsaldeon. zer moduz? Ondo. Bueno, zuk aurten modu desberdinetara biziko duzu San Juanak, kultura zinegotzi bezala, esan da bezala abesbatzako kide eta udala agintari bezala ere sokadantzan nahiko lan izan duzu. Aurtengoan? Bai, egia esan da orea da. Niretzako, zinegotzi bezala, lana eta egoera ikusita baita, izan da, pixkat, gogorra, baino gogotxoekin, eta, azken fina, jakinda egoera zein da, saiatzen, alden oberen egiten, herrientzako, eta, horrela. COVID-19ak esan da bezala pasara handia eman du, edo zein tokitan, izan ekonomikoki, dendetan, enpresetan, eta kulturan ere noski, bertan bera gelditu da dena. Orain arte aurrikusita taldez aurretikan zehaztuta zauden ekitaldi horiek denak berriro errekuperatzerik izango da, noiz uste duzu edo zertan zabiltzate momentu honetan lanean? Egia esan da, zuk esan dezun bezala, egoera oso zaila da, eta kontutan hartuta kultur eragileekin eta saiatzen naikea, pixka da, aldan modun, berroskuratzen, udaran, gitaro bat nahi dugu prestatu, hortan naikea, eta datorren urteako, kontutan hartuta baita egoera zein izan da, zenbat taldekin eta San Juanak izan diela eta, beraiekin jarraitzeko harremanetan, eta berentzako ere, zaila egoera ikusita nolakoa dan, jarraituko dugula harremanetan, eta pixka, alan modun, Behar bada, hasi beharko dugu, basterok 500 eserleku ditu, beko gelak 200, jende gutxikokin noski, hainbat ekitaldi pixkanaka horiek antolatzen, ikusle gutxikokin, zinema ere, jendeak ja normaltasuna nahi du, baina oraindikan, lehenago ezagutu dugu normaltasuna oraindikan pixka bat itxoen beharko du. Bai, pena handia erkin gainea, ikusita udaran aldetik ere programazioa eta egitaraua dena murriztuta dago, bai kalen, baita bastaron ere erakuntza bezala dena oso zaila da, segurtasun neurrik hartu behar diala, eta hortan ari geha, behintzat irariako zerbaitxo segurtasun aldetik bermatzen behintzat eta arosogik gabe hasteko behintzat. Bai. Eta horretan San Juanak harrapatu gaitu. Denboro honetan, San Juanak aurten online formatuan eskaini dira, ekintza gutxi batzuk egingo dira zuzenean, gehienak grabatuta hain zuzen ere segurtasun neurri horiek bete ahal izateko. Bai, kontuta izan dugu, baita, deseskalada honetan dena jundala pixkanaka, faseak izan du diela eta oso zaila izan da, erabakiak hartzea, hasiera baten, deseskaladan araberan, jungean baita erabakiak hartzen, ezta? Eta, horren baitan, saiatu geha, pixka, kontutan hartutan, San Juanak jai bezala ez diala izango, zerbait antolatu, pixkat, herritarrei eskaintzeko bezala, ezta? Neurriak erabat, osasun neurrik bermatzen, alden guztia saiatu geha, hori behintzat betetzen, ezta? Eta, zaila, oso zaila. Bai, esan duna modu simbolikoan izango da aurten, neurri zorrotzoiek bete ahal izateko, eta gutxunez festa giro hori edo kutsu hori gaur eta bihar herrian somatu dadin.
guztiz galdu gabe festak. Hoi da, eta batipat, bueno, San Juan giro hortan, nahi dugu, nahi genuen, pixkat ez galtzia, eta ohitura, ez? Ohitura herri mailan, bueno, San Juan festa, bueno, festa bezala, bere osotasunean, esan nahian, betetzen, bueno, saiatu geha, bueno, hoi behintzat, suaren aletik naiz eta herriko plazan ez egin, bueno, online itia, bueno, salbea baita, eta, bueno, aldez aurretik grabatu, eta hoi bai eskertzea parte hartu duten guztiei, azken finean, esfortzua izan da, ez? Hoi hau dena posibilizatea, eta, bueno, espero dugu, bueno, guztien, ez? Guztua gelditzea, behintzat, bueno, herritarrentzako eta alden neurrin saiatu geha, bueno, hoberena, ez, beraientzat. Argi dago bi egunetan, San Juanak beste urtetan, 3-4-5 egun direnean, herriko talde pila batek parte hartzen dutela, egutegi oso kompleto izaten da, eta karo, bi egunetan egiteak ekartzen du hainbat talde eta herriko hainbat elkartek ezin parte hartu izana. Aurten alaxe tokatu da. Bai, bueno, hor dakagu adibidez, Alberto Agirre abesbatza, bueno, hainbeste urtetan parte hartu dutela herri mailan, eta eskertzekoa da, beraien lan egin dutela, ez, eta, bueno, egoeran enten, bueno, osasuna aldetik, bueno, azken finean, ez dutela hartu parte, ez, bueno, baina eskertzeko induten lana urte hauetan, San Juanetan, bueno, ni adibidez, Obauan abesbatzan, musika eskolako abesbatzan parte hartzen naizela, bueno, elkarrekin egin dugu zenbait urtetan, eta, bueno, eskazaren finean, osasuna da lehentasuna. Aurten atxeden txiki bat eman diogu. Hurrengo urtetan ere horri izango dira. Bai, eta gero erabakiak hartzerakoan, ezaila izan da, ez? Bueno, aste betean igual esaten zenun, ezin dala, baina gero neurrik aldatute zian, nahi dezu, talde guztiekin, pixkat, ez? Baiek ere parte hartzea, eta bueno, badakigu guztietan ez degula asmatu, ez? Bueno, egoera eskatzezula, eta, bueno, esan dezuena, egun batetik bestera askotan gauzak asko aldatzen ziren. Hoi da. Eta kulturak ere, festaz aparte, Andoaingo Udal Musika Eskola, abesbatza, ikastetxeak bere gain, ez? Kultura eta hezkuntza sailan, hainbat esparru dituzu, eta oidenak aurrera ematen egoera honetan, adibidez, danborra da, umien danborra da, ez? Azken finean, herritarren, bueno, politia da, ez? Umiak ikustea danborra jotzen, eta ezin izan da normaltasun bezala aurkestea, ez da, baki da, bestera baten, online, eta, bueno, Urrengo urtetan. Oida, azken finean, rekuperatuko dela, betiko, ohiko festak. Oida. Obau gaupatu dezu, esan dugu 8 urte sortu zela Obau abesbatza, Udal Musika Eskolako abesbatza, bertan zaude kantari. Nola egin dituzuen seioak eta zenbat alditan, aurtengo salbe gorena grabatu alizateko? Egia esan da, bueno, hainbeste urtetan abestu dugula, egia esan da, bueno, ez guatzen ondo, baina uste egun batian edo bitan nola egin dugu ensaioa, eta gero, bueno, eskaintzeko herritai grabaketa, ez da. Eta, bueno, berezia izan da guretzako, ez? Azken finean da formato oso desberdina. Gauza bera, telebista aurrean edo pantalla, kamera baten aurrean kantatu edo herritarren aurrean kantatu. Hoi da, eta, bueno, azken finean ez gea profesionala, baina, bueno, niri pertsonalki, jendearen aurrian, gustatzen zaizula, ez? Erronka bada, publikoa ez dakazula, baina, bueno, kamera bat dago aurrian, ez? Azken finean, ondo atea behar da. Dakazu ez dakit nola esan, ez? Gauza hori, ez? Eta, bueno, nik uste ondo atera dela, nik behintzat oso gustoa, ez?
Eta hori gutxi balitz, hirugarren aukera esan dugu, hirugarren modu batera ere parte hartu duzu, soka dantzan. Iaz ezin izan zen duen dantzatu, Ez. aurten bai, nolako Bai. izan da esperientzia? Bida, iaz ezin nun, ze, ebakuntza intziatela eta, osasun aletik, gomendio esan duzan, ni galetu inun, porque ni gustatzen zait. Galetu inun eta esan ziaten, bezala ez egitea. Eta aurten, izan da, online bezala, hortxe ez. Eta, ni gustatzen zait, orduan, badakit naizela profesionala, baina, alden neurrin saiatu naiz ondo egiten, bai. Gainez, urtean, zuzenduko jazu bestela, bitan behintzat tokatzen zaizue Santa Cruzetan, ez? Udal agintariak edo zinegotziak jaisten duzue ikurrinarekin izaten da, aurten ere Santa Cruzak ezin izan dira ohiko formatoan egin, etxetikan online izan dira, eta San Juan ere, hemen esan da bezala, soka dantza, aurtengo bi jai, lehendabiziko bi jaietan behintzat, udal agintari eta zinegotziai tokatzen zaien lan hori beste modu batera egitea tokatu da. Bai, izan da oso arraroa. Baina denetatik ikasten Baina, arraroa, baina, beste, ez dakit, esperientzia o beste, tokatu da horrela, eta, alden neurrin, ondo. Eta bukatzeko pixka bat, esan dugu, obauan kantari, soka dantzan, kultur zinegotzi bezala, festak oraintxe duela minutu gutxi ikasi dugu, ez dakit gonbidapena herritarrei parte hartu dezaten, argazkiak igoz, euren erara festak antolatu, zer esan nahi diezu herritarrei? Aurtengo 2008ko San Juan ezoiko ospakizun hauetaz? Batipat, lehenengo gauza, osasun aldetik neurri sartzea gauzak, deno dakigu, udara dala, gaztek bukatuko dutela, ja bukatu dutela ikasketak, pasa dugu egoera batetik larria, nahiko, zaila ez, berez, hiru hilabete gutxi gora bere izan dela, eta jendia dagoela, pixkat, gogokin ez, udara dago, gaurko eguna oso berezia da, San Juan bezpera, sua dena, eta mundu guztia dago, gogokin. Eta, osasuna da lehendabizi, buruz jokatu, ez dakit nola esan, online dingo da dena, hor aukera dago ikusteko dena, eta lehendabiziko gauza, buruz jokatu. Deno daukagu gogua, udara dala, eguraldi ona gainea, baina osasuna oso... Hola, 2008 bateko festak irrika zaion gora, betiko ohiko formatuan gozatu alizateko. Txitxu, mil esker, galdela hau erantzutatik, disfrutatu zuk ere, festa hauetaz, eta ikusiko gara, errin? Eskerrik asko. Txitxurei egitako galderak izan dira, bien bitartean, aipatu, hasieran esan dugun bezala, argazkiak igo ditzazkezuela zuek, ez zuen etxeetan, edo kalean, hemendikan ikusten dugu, kalean badala jendea. San Juanak ospatzen ari bazarete, normala den bezala, esan bezala, gaur egun berezio dalako, San Juan bezperako gaua, urtean zehar zai egoten geranak, urtean zehar askotan, aurten bestera bate izango bada ere, argazki horiek joan igotzen, ja hasi dira argazkiak igotzen, SJ Andoain traola erabiliz, eta gonbidapen hori luzatzen dizuegu behin eta berriz. Eta zinegotzia elkarrezketatu dugu, eta alkateara hemen dugula, galdera batzuk egingo dizkiogu, berak ere parte hartu du, alkate bezala, aurreko urtetan ere zinegotzi bezala, soka dantza honetan, eta soka dantzan inguruan zenbait galdera egin nahi dizkiogu, eta beraz gu gaur pleno areto honetan sortu dugun edo sartu den plato telebista honetan gonbidatuko dugu, eta galderak egingo dizkiogu Maider Lainezi. Gabon, Maider. Zer moduz? Osondo. Aurten, txitxukin esatek duen, aurtengo festak, zertxo bait, beste modu batera festa bereziak izango dira online formatoan. Gila esan da egoerak markatzen digu, eta dadakaguna, orduan alde hordatik, dena den nahi dugu baita ere jendia parte hartzea, disfrutatzea, eta denon artian San Juan onak izatea. Decíamos que al final también es verdad que este año la situación va a ser diferente,
estamos todavía con la pandemia, con el COVID-19, pero bueno, aunque vaya a ser diferente, desde aquí sobre todo pues animar a toda la ciudadanía a que participe, eso sí, guardando la distancia social, actuando con responsabilidad y prudencia, pero desde luego también pues bueno, vayamos a celebrar todos juntos la San Juanes. San Juanen inguruan egizketa, baina aipatu duzu COVID-19ak eragina izan du noski herri guztietan eta gurean ere. Herritar bezala, alkate bezala, zuek barrutikan tokatu zaizue hori bizitzea, nola bizitu dezue 3 hilabete hauek eta zer egokitu zaizue egitea denbora honetan? Bueno, batez ere nik uste denontzako gertatu zaigula oso intensoa izan dela, egun komplikatuak ziren, erabakiak azkar hartu behar genitun, egoera aldakorra zen, batzutan genekien nola moldatu, beste batzuetan gu juten ginen beste erakundeak baino azkarrago alde hortatik, eta saiatu gea alden neurrian gauzak emartzan jartzen, eta batez ere gure lehentasunak batez ere adineko jendia zen, vulnerableagoak dianak, eta alde hortatik saiatu gea haiekin egoten, batez ere jakinda arazoak zituztela etxetik ateatzeko, bai Gurutze Gorriarekin eta Bolondresako taldearekin lagundu dizkigute pilo bat lan hortan, eta Caritas baita, eta alde hortatik nik uste baita ere egoera hontan aurpegiratu da, azken finean eta zelaratu da, lan kolektiboa hain garrantzitsua den, eta izan dugun espiritu hori baita ere goraipatu nahi dut, azken finean denon artean lortu degulako aurrera itea eta denok elkarrekin egotea. Entonces, pues es verdad que la situación del COVID pues nos ha pillado a todos en una situación completamente desconocida, que a la que nunca nos habíamos enfrentado, pero bueno, yo creo que ha sido pues unos meses muy intensos, de tomar muchas decisiones muy rápidas, en las cuales eran muy cambiantes la situación, el entorno. Muchas veces nos ha tocado ir incluso por delante de otras instituciones a la hora de tomar las decisiones y bueno, pues en ese sentido hemos tratado sobre todo de no dejar a nadie atrás, que era un poco el objetivo fundamental del equipo de gobierno, y sobre todo de atender a las personas más vulnerables, sobre todo pues las personas mayores, en las cuales nos hemos centrado pues porque tampoco podían salir de sus casas, y en ese sentido pues para nosotros ha sido fundamental la ayuda y la colaboración que nos ha prestado tanto la Cruz Roja como el grupo de voluntarios y Cáritas. Y bueno, junto con los servicios sociales del Ayuntamiento, pues entre todos hemos ido cubriendo un poco esas necesidades, intentando ayudarles y bueno, pues al final yo creo que también en estas situaciones pues complicadas, si algo se ha puesto de manifiesto ha sido pues eso, el trabajo colectivo, el que mucha gente ha estado dispuesta a ayudar de manera desinteresada y bueno, en ese sentido, pues por nuestra parte, desde luego, siempre les diremos que 1000 gracias porque bueno, entre todos hemos conseguido avanzar sin dejar a nadie atrás. Egoera gogor honen aurrean ere zerbait ona atera dela, esan duzu bezala jendea prest ondala modu bolontresean laguntzeko, eta hori eskertzekoa da. Inongo zalantzarik gabe. Eta egoera honezan, naiz eta normaltasunera bueltatzen ari gara pixkanaka oraindik ahaztu gabe pandemian gaudela eta oraindik txertoa ez dela asmatu eta beraz kontu zibili behar degula noski, baina gaur eta bihar San Juanak ospatu behar ditugu edo San Juanak direnez ospatzeko asmoz elkartu gara hemen online formatuan bada ere. Nola bizitzen dituzu, diferentzia notatuko zu noski aurrek urtetatik ona, baina zuk normalean nola bizitzen dituzu San Juan festa hauek? Gogo handiz, azkenian urtean zehar hitz egiten ari garen jaiak dira, eta azkenian lehen komentatzen genuen, sokadantza teatzakoan, salbea normalki juten gara entzutea eta bizitzea, baina urduitasun punto handi batekin, azkenian horren ondorioz badakigu etortzen dela plazara atera bar garela dantzatzera, eta guretzako izugarrizko orea da, niretzako, baina noski baita ere ardura handia, azken finean hainbeste jendien aurrean daintzaitea kostatzen zaigu. Eta, iaz tokatu zitzaidan lehenengo aldiz alkate bezalaitea, eta orduan, oraindik handixeagoa izan zen, aurten beste era batera ingenun, baina baita ere, esan behar dugun hortan, baita ere urduri geundela, naiz eta beste formatu batean egin, eta, saiatzen geha aldegun hoberen iten,
Eta, bueno, egia da aurten ezberdinak izango diala, baina batez ere nik uste baitere gozatzeko modukoak, gauzak ezberdinak ingo ditugu, adibidez, kanpaien errepikat, guztioi, nik uste oso politxa izango dela, eta ez bakarrik hemen San Martin joko dituenak, baizik eta besteak nola erantzungo dituzten, eta, bueno, alde hortatik nik uste oso politxa izango dela, eta jendiarentzako baita ere disfrutatzeko modukoa. Bueno, pues comentaba un poco que es verdad que, bueno, para nosotros los San Juanes pues son unas fiestas fundamentales en Andoain y en ese sentido pues estamos todo el año esperando a que lleguen, ¿no? Porque también es el momento un poco de empezar el verano, de, bueno, pues con el buen tiempo salir más a la calle y en ese sentido disfrutarlas todos juntos. Es verdad que este año pues, nos toca hacerlo de una forma un poco diferente, pero bueno, vamos a tener también igualmente la oportunidad de disfrutarlas. Hay diferentes actividades y algunas pues, también van a ser novedosas, porque bueno, al final, pues, ante estas situaciones también toca renovarse y algunas actividades pues, van a ser distintas. Sobre todo el tema pues, del repique de campanas, la chalaparta también se va a responder desde distintos barrios y bueno, consideramos que eso también va a ser muy bonito y quizá incluso a repetir otros años, porque una vez que ya, si convence y nos gusta, pues también a lo mejor es una cosa que ojalá el año que viene no tengamos que estar en esta situación, pero bueno, sí que aprovechemos algunas de las cuestiones que hemos implementado y luego, pues bueno, a nivel personal, por supuesto, pues una responsabilidad, pero sobre todo también un honor. El año pasado fue la primera vez que me tocó bailar como alcaldesa, entonces, bueno, pues si todos los años era ya un honor bailar en mitad de la plaza, pues hacerlo con la maquilla todavía te da más sentido de la responsabilidad, pero sobre todo del orgullo y del honor de poder hacerlo. Y en ese sentido es verdad que este año pues, lo hemos hecho en otro formato, pero tengo que reconocer que ese día estaba igualmente nerviosa y que en el sentido de la grabación pues, fue más o menos casi exactamente igual que hacerlo delante de la ciudadanía. O sea que... Maider, eskerrik asko hitz hauengatikan, zuk ere disfrutatu, San Juan jai hauetaz, esan bezala desberdinak badira ere, pues bueno, hainbat ekimen zuzen eingo dira, beste batzuk grabatuak eta bueno, beste modu batera ospatuko ditugulako aurten. Eskerrik asko Maider. Mila esker zuei. Eta udal agintari batzuk izan ditugu ordezkari, gauean zehar saiatuko gara beste norbait gehiago gonbidatzen eta hitz egiteko goalimaka festak nola bizitu dituzten jakiteko. Eta ja, bai Txitxuk eta bai Maiderrek aurreratu ditu, aurten, online izan arren zenbait ekimen zuzenen izango direla, eta horietako bat, nobedadetako bat izango da, normalean beti hemen udaletxeko balkoian txalapartariak izaten ziren, Zuaznabar amasemeak, bai? Eta aurten ere hemen izango dira noski, hemen ditugu eta galdera batzuk egin nahi dizkiegu, baina aurten berrikuntza bat izango da, bai txalapartariak eta kanpai errepika Andoaingo auzo desberdinetatik erantzungo diela, hau da, Andoaingo auzo desberdinak ere bat egingo dutela San Juan jaiarekin. Besterik gabe, ongi etorria emango diogu Zuaznabar amasemeari. Gabon, mikrofonoa hartu lasai. Bai? Hoi da, aurrera begiratuko dugu, denok ondo ikusteko, hartu mikrofonoa mesedez, eta elkarri jongo gea pasatzen, bai? Urte desente dira ja hemen parte hartzen duzutela San Juan jaietako San Juan bezpera honetan, txalaparta jotzen, zenbat? Gogoan dituzu zenbat urte diren? Mira, gaur Edurnekin hitz egiten, eta justu ez dakigula. Badakigu, 30 baino, gehiago da makizkigula baino, zenbat ez geagoatzen ondo. Ba, zerbait, Esan du, beake begiratuko dula. Habe, takigun berde. Eta oain semiakin jotzen duzu, baino lehen... Nere atxa, eta bere hilobakin jo izan dudu, eta pellokin hasi izan. Eta nere atxa makaldu zanean, orduan nik, osea, ni bigarrengo mailan nago, lehenbizikoan ez. Lehenbizikoan hori eta nere atxa. Gaur semearekin. Bakizu, emakumea gea eta. Bueno, baina emakumea ere bisibilitatea eman bertza, emakumeak ere toki askotan goi mailan gabiltza, eta hori ere azpimarratu behar da. Bai, zuen garaikoa pai. Bueno, eta zuenak baita hoa indikan, asko daukazu hoa indikan. Asko daukagu beste generazioak ere ikasteko helduetatikan. Nondikan datorkizu afizioa? Aitaren gatikan, aita jotzen zulako hasi zeinaten zuek ere jotzen? Bai, gure atiak txikitan, barriolan bere osabazun, barriola hoi da baserri bat Hernaniko bidean, hor Lasartetik Hernania zigoaztenak, eta bere osabak eta erakutsi zioten bi anaiai. Nire atxa jauna zan, Miel eta Bea. Eta gero, bakizu, josuten, badakagu, argazkik eta dana dauzkagu,
zean irratine bai, ordun Radio San Sebastian, baino gerratia hasi baino lehen. Eta ordun itxuzuen baitare koruak, lasartekoak, eta behar txalaparta eta hola. Gio gerra etorri zan, eta bueno, gana debekatua gelditu zan. Eta gero hasi zianian, izan duzan momentu bat, beak lasarten ejo zuten, bersolari batzukin hasi zanean, baina urte asko gerago. Eta txistu batzuk ere bai bertsolaria eta bebea, eta esan zuen, guk ez deun nahi hau, eta hola. Baina gero hasi zian, Zubietako festa batzutan, Euskal Festetan, eta gero arzetarrak eta nahi zutela ikasi, eta hor behaideak utzi, eta hortik hasi zan, pixka bat txalaparta berria ere. Guk mantentzen deu, zar hori, gorde deu gure atxanata. Eta zuei esker, atzeti datozen generazioak ere ikasten. Eta nire atxak utzi zion semia, eta behak itzein dezala, nahiko itzein denik etegi. Badauka mikrofona, hartu zuk lasai hori, behak hortik ingo du, bakoitzak bere mikrofonoa. Zu pello zemat urte hemen, udaletxeko balkoian, txalaparta jotzen, 30 ere? Bai. Ni baino gehiago. Bai, nik uste, lehenengo kalean behin jo genduna, izan zen ikastolako festa bat Goiburun, nik eukiko nituen, ez da, 13 bat urteola, eta ni pentsatzeia, ez dakit urte hortan, urrengoan, eta, bai, 30 gora. Bai. Ja, garko egunean ikuste eta Euskal Herrian mintzat festa, ezkontza, hainbat ospakizunetan ez dugula ulertzen txalapartarik gabe. Bere ze esanaiarekin, historia honen inguruan badakizu txalaparta zertarako eloitzen zen eta ze esanaiarekin hasi zen? Gure atxak eta esate zuen, bakarrik beak egiten zuten, sagardoa egiten zanian baserrian, bukatze zuenian jotzea edo kuadrilan juntatze zienian, jotze zuen da, esate zuen, saustan joue, orduan sagarduen dute, edo Barriolan, edo beste baserritan, eta dana entzuten zan orduan. Eta nik ezagutuetan ni neskako eskorran itzanetik, eta debekatua zeonian, ukite gendun urtezarretan, dana juntatze ginen baserrian, eta gabeko 12an, sotoko ateak iriki, eta jotze gendun 12an. Eta mesa nausia juten ginen orduan, urrengo unian, eta esate zuen, entzun deu, lehioak iriki ditugu, entzun deu, nola jo zuen. Eta gero San Pedrotan, jotze gendun, basarren, 2 egun hoitan esan nahi dut, ritual bezala, hoi ite gendun. Eta gero guain danean, asko zabaldu da, ez? Ospakizun askotan jotzen da. Eta goeatxak esatezun, behintzat ez dedila galdu, hoi esatezun. Eta den zerbait? Hoi, gure posada, badi joala. Aurrea eta, toki guztitan, bai, Bizkaian, bai. Eta gure gurasoa bakarrik, neatia eta osaba bakarrik etzian, baita ere goiko txatarrak eta, beste talde matzuke bai. Baina hemen gehina, goiko txatarrak gurasoa, eta, beste batzuk hor, liburutan da saltzen dira. Guan zorionez, azkeneko urtetan handoanen txalaparta eskola bat, edo txalaparta ere erakusten da, zorri, gero hemen inguruan balimada, beraiek ere hitz egiteko animatzen diren. Zer behar da, norbaitek ikasi nahiko balu, zer aholkatuko zenioak edo, zer behar du, belarria ona, erritmo ona, zer behar da txalaparta ondo jotzeko? Gauza gehienetan bezala, haitzia. Saiatu eta poliki-poliki hasi, eta ez dut uste zer berezirik behar danik. Guk bizi dugu, familiko zerbait bezala, ez? Baina ala bizi izan ez duen batentzat ere, jotzen hasi eta saiatu, beste hainbat gauza, bezala, ez? Gutxi gora era, zenba denboran, kuriosidade, zenba denboran kalkulatzen duzu, nik gaur hasiko banitzake, zenba denboran pixkatola jotzeko mod? Ez dakit, nik etxean ikasiet. Orduan, ez da esatea, orduan, kurso bat, ez dakit urte bete behar dan, 5 behar dian edo 10 behar dian, ez? Baita ere, segun, nola bai esateko nolako txalaparta jo nahi dezun. Nik ulertzen dut gu jotzen dugun txalaparta, betiko txalaparta, nik uste errexagoa dela maila on batera edo maila nahiko batera iristea, gaur egun erabiltzen dituzten, ez dakit 5, 6, 7 ol jarri edo harriak eta olak eta hori ondo nik egia esan askotan ikuste dituzu entzute dituzu eta esatezu hori ola jotzeko profesionalak edo ez profesionalak hortari bizi diralako. Gure atxake hemen ikastolan ere eakuste ziren, txalaparta, gazte asko dakile.
Katxuo, bai, oain desagertu zitzaiguna, areke beti esatezian, bai, zue atxakak utzi zianei, eta posa handiz esatezun da, nik posa hartzen nun. Eta bai, txalaparta tradizionala, zuek zematol, beti batekin bakarra. batekin izaten zan leheno. Gu Gu beti mantenduten batekin ala dugu hori, mantendu dago. norbaitek mantentzeko ere, lehengoa. Ja, honezko orduan, 30 urte jotzen nahi bazatea, ja, urduritasunik, ez? Ez, ja, urteroko zita da zuentzako, andoindarrak izan, Zuentzako, naiz bai. eta azken Poza urteetan bakarrik. izate andoinen bizi, baina gustora etortze Gustora zate. etortzen gara. Ez, egia esan, beti izaten da urten izango da, pixka desberdina, ez da? Balkoira atera eta dana utza ikustea, beste urtetan, ez, jendez beteta ikustean, da ilusio, nahi behintzat ilusio handia egiten dit, ez? Herrira itzuli eta, bueno, hemen Eta egotea. berotasuna zuanare, faltako zaigu. Zuek hori da, Biak. zuek jotzen dezuenean, Aizu, eta nabari izaten da, arpegin ere. Gar bero da, baina beste bero Beste, klasikoa bai. suarena. Bai, beno, behatzi terditan atera dira, puntual atera bali madia bintzat, Zumea plazatikan Andoaingo udal txistulari banda, Olagain udal txistulari banda, kale jiran etorriko dira, udaltzainek bidea irekiz, segurtasun neurriak betez, eta hemendik minutu gutxire izango dira, baina beraiek ere, pentsatzen dut ja prestatu beharko dutela, bai, txalaparta, eta ez dakiten saiorik ba, edo ja hemen zaudetela ja ez tezu azken beroketen saiorik Etxean egiten. egin ditugu. Egin da etorri gara. Ja, etxeko lanak Lan egin guztik etorri egin zate. detorria. Beno. Oain beste lan klase bat. Hoi da. Beno, txistulariak ere entzuten ditugu, Bai. esan da bezala, 9 territan atera dira, eta ondo kalkulatuta, ordu erdi ingurun hementxe ziala esan digute, eta alaxe da, entzuten ditugu, minutu gutxire izango dira. Eskerrik asko bioi, segi dezazuela horrela, bai familian, eta etorkizunekoei ere, txalaparta jotzea zer den erakusten. Mil esker, Oso ondo, zuei, eta eskerrik disfrutatu asko. San Juan jaia zuek ere. Bai. Bai, Eskerrik asko. zuei. A ber, Bai, etortzeko urrun arte. mongean. Oso ondo, hoi da, eta elkar ikusteko. Hori da, bai. Oso ondo. Bueno, Beno, mila esker danangatik, arrerangatik ere. Zuei, esan da bezala, txalapartariak ere ja prest jarriko zaizkigu, ja azken doiketak egiten, balkoia apeintzen. Txistulariak datozenez, txistularian planoak ikusiko ditugu jarraian, izan ere udaletxeko, udaletxe aurrean ere hemen ditugu kamarak. Beraz, besterik gabe, entzun eta ikusi ditzagun txistulariak.
Andoaingo Olagain udal txistulari banda Goiko plazara iritsi da, gero bakarren bati elkarrizketatxo bat iteko aukerare izango dugulakoan. Gure garko beste protagonista batzuk ditugu hemen, gure garko plato berezi honetan, udal pleno areto honetan. Inigo, Martin eta Jose Luis ditugu, hirurak Zumeatarra elkarteko kideak, zuzendaritzakoak, eta minutu gutxi falta dira euren pregoia emateko, pentsatzen dut pixkat urdurien goiala, baina, bueno, ze suposatu duzuentzat aurten pregoia emate aukeratuak izatea? ¿Qué ha supuesto para vosotros que habéis sido seleccionados para dar el pregón dentro de las fiestas patronales de San Juan de Andoain? Pues bueno, para nosotros es un honor el habernos dado el Chal Chupinazo de San Juanes, pero no es solo para nosotros. Queremos recordar a todos los andindarras que nos han dado el honor de echar el chupinazo y decir que, bueno, nos ha tocado lo que nos ha tocado y no nos queda más remedio que, bueno, vivirlo con alegría y a disfrutar dentro de la normalidad. Inigo, hartu mikrofono mesedez. Bai, nire Martinek esan du bezala ilusio handia egin digu, eta, bueno, ez genuen espero, eta komentatu duna. Guri tokatu zaigu, aurten direktiban gaudelako, baino hau da azkenean sortu zutenak, orain bazkide geranak, eta gure aurtean ez dauden bazkidena da. Beraz, bueno, guri sortatu zaigu, baino denena da. 50 urte ez dala gutxi, bai? Errex esaten da, baina 50 urte beti behar dira, eta ez nolako 50 urte. Bazerate elkarte bat, herrian gauza asko egiten dituzuna, eta horri esker, nik uste horren rekonozimendu edo sari gisa aukeratuak izan zeratela aurtengo pregoi emateko. Nola bizitu izan duzue? Ze lagun lanak egiten dituzue, eta urte hauetan guztietan, ze funtzio bete dituzue? Bueno, normalean daukagu hori, kirolariak batez ere hori, orain dela gutxi sortu zan ere triatroiak eta hori, eta Gurutze Santuko jaietan ere parte hartzen dugu. Eta gero edozein herriko jaietan, edozein herriko lekutan behartzen duten gure presentzia ere area joaten gara, eta bueno, beti prest gaude esku bat botatzeko, laguntzeko. Hoi da, 50 urte, baino bazerate elkarte bat, bazkide asko dituzena. Aurreko egunetan pixkatinoekin hitz egiten, 1970an sortu zenean, jadanik 80 bazkide, 80 sozio zituen elkarte bazan. Bai, hori, elkartu ziren lagun batzuk, orain dela 50 urte, eta bueno, hasieran izan ziren 80 bazkide, eta gutxi pixkanaka hilotzen ari zan. Hasieran gure lokala izan zan Zumea kalean, eta gero pixka txikia geratu zan, eta ja erosik genuen beste lokal bat Belabi kalean, eta momentuz han gaude. Hasieran emakumea bakarri zire, neska bakarri zire, neskak bakarri gizonak izan ziren bazkideak, baina pixkanaka iriki da pixkat, eta bai mista gara. 140 bazkide, eta horietatik 57 da jubilatua, bada zerbait, 50 urte hauetan esan da bezala, Andoain asko pasa dira, jubilatuak, hildirenak, baina, bueno, atzetik handatu zen beste generazio batzuk ere sartuko dira, bai, pixkanaka. Bai, hori gea 140 bazkide eta 57 jubilatu, denetara 200 pertsonak gea, eta, esan du Belabin gaudela, Belabin jarraitzen dugu, baina edozen momentuan beste leku bat erosi beharko du, zatik txikia geratzen ari zaigu, eta hori, kontuan hartzeko arazoa daukagu. Ez dago diru ba. Ez dago dirurik esaten du hemen presidentea, baina kontuan hartzeko arazo bada. Esker egingo dugu hemendik anbazparea, posible bada, lokala handiago bat, bazkide hau denentzako. Udaletxean gaudela, hoi da, tokia proposa. Botatzen dugu, eta ber. Lo bueno que tenemos es que de todas las sociedades que hay en Andoain, me parece que, si no me equivoco, será la única que tiene lista de espera para entrar. Y bueno, eso quiere decir algo, que o funcionamos bien, o que lo hacemos de maravilla, pero yo me estoy encantado de la juventud que está entrando,
y estoy quedando maravillado. Y más, las tengo ahí las dos, las socias, ya que no nos llamen un poco machistas, pues encantado que entre las mujeres y les hemos dejado libre y tienen su trabajo y lo hacen. Hemen bat ditugu, ez daude kamera aurrean, baina zenbait Zumeatarreko kide daude hemen plenaretoan, Pako Arnaizera ikusten dugu, sorreratikan. Atletismo aipatu dugu eta bera aipatu beharrez, Bixente Huizekin batera eta Jose Luisekin eta hasierak urte horietan beraiek sortu zutelako atletismo talde hori, okerrez banago, 30 bazkiderekin edo 30 pertsonekin, ja, badala zerbait. Garai horretan 30 pertsonak atletismoko talde bat edo atletismoa lantzeko lanean hasitako lantalde bat. Bai, talde hau, hasieran hasi ziren Pako Arnaiz, gero Bixente Huizi, Jose Luis López ere bai, eta gero Jesus Mari Arrizabalaga zana, ere, eta pixkanaka hasi ziren uste dut jende gutxiakin eta gero ikastolakin ere sartu ziren, eta pixkanaka haunditu egin da, eta, oain daukagu talde Bixente bat, baino hauei esker, hasieran hauek Pakok eta Bixente Huizik eta hauek esker, hasieran ez geneuzkan dirurik eta askotan bere boltsikotan ateratzen zen dirua. Eta bere egindako pauso horiek eta egindako lanari esker gaur hemen zaudete, hori ere egia da. Eta triatloa ere aipatu duzu, azkeneko urtetan ere triatloi talde bat sortu da eta jende dexente hasi zaigu andoainen triatloi talde honetan ere kirol hori praktikatzen. Bai, duela 10 bat urte hola hasi ziala, orain uste dut 30 triatloi osatzen dutela taldea, eta, lehengoan komentatu bezala, oso kirol gogorra da, alde batetik 3 espezialitate dira, eta, azkenean, denbora asko behar dira, 3etan ondo ibiltzeko. Eta gero, asteburutan ere konpetitzeko, askotan kanpora joan behar dute, eta, diruaz aparte, denbora asko behar da, eta, baina hala ere ikusten da jendeak afizioa eta gogoakin dela. Eta, komentatzen duten arabera, behin probatu ezkero, ezakit edo drogantzeko bada edo, baina ez dute jendea, sartzen da jendea bintzat, ez du uste. Ez du lola uste, ez? Behar du, kirol hori praktikatzea. Esan dugu, kirolarekin elkarteak daukan harreman hori, atletismoko taldea, triatloia, eta gero herrian hortaz aparte, ekimen asko, aipatu duzue, behar dan guztietan esan da, zuek baiezko ematen duzue, Santa Kurtzetan esanik ez, Sagardo lehiaketa da, krosa da, San Juanetako kros mistoa da, eta hainbat, bai, urtean zehar ekimen asko egiten dituzue, eta horrek lanare badauka, ardura eta lana, eta hori denak txintxo egiten dituzue urtero. Bai, urtero 20 pertsona sartzen gara zuzendaritzapean edo direktiban, eta bai, gehien, normalean urtean nahiko ondo juten da, baina maiatzako Santa Cruzeko festetan lan asko izaten da, eta 20 pertsona aparte laguntza behar da, sagardoana, krosa eta gauzaik aurrera ateratzeko, azkenean... Jende dexente, gainez, ekintza horietan ikusle bezala edo parte hartzaile bezala jun izan geanean, atzetik jende asko ikusten da lanean, hori nabarmen ikusten da. Osake horrek ere nik uste izan da bezala, aitortz hori, gaur egin zaizuen aitortzon hori da, herrian egin duzuen urte hauetan guztietan egin duzuen, nola batxeko aitortza bat, esan da bezala, ekarpen handi egin diozuelako herriari, bai kirol mailan, bai elkarte bezala, bai festetan, eta hori eskertzekoa da. Bai, pixkanaka, San Juanetan pregoiarekin egia pixkanaka, herriko hainbat talde eta pertsonei aitortz hori egiten, eta hori ospatzekoa da. 50 urte urrena izan da, seguraski, konfinamentu hau etorri aurretik ja lotuta zen ituzten urtean zehar hainbat ekintza egitearena, urtebetetze ospatzeko, eta gero, konfinamentu honek bertan bera utzi du dena. Zertzen eukaten aurrikusita eta zer urtea bukatu bitartean ikusten duzu aukerarik izango dela hori rekuperatzeko, edo 2021 urtean ospatu beharko duzu, nola ingo dituzue 50. urte urreneko ospakizun hauek? Badago hori, jente batzuk gabe hori antolatzen gauza batzuk pentsatuak geneukan, ja lehenengo gauza antolatu behar genuen martxoan, baina zoritxarrez koronavirusen gatik azkenean ez genuen atera zer. Pentsatu daukago, bai, baina egoera ez dakiku nola etorriko den. Osea, lana eginda daukazu, aurrikusita daukazu egintza. Eta bestela datorren urtean egingo dugu. Osea, etorriko dira garaiak hobeak.
Eta hori, komentatu bezala, ez dakigu aurten bukaeran edo hurren urtean, baino intentzioa da behintzat, bazkari bat egitea behintzat bazkidena, eta posible bali bada beste gauzaren bat antolatzea edo egitea, hala ere izango zue beraien berri, eta komentatuko dugu. Komunikabideen bidez eta zabalduko da, bai. Baina intentzioak bai direla gauzak eta antolatzea. Zergatik 50 urte ez dira urtero betetzen, eta ez dakigu hurrengoan noiz izango den. Eta egoera berezi honetan uste 2020 gogoan izango duzuela, esan da bezala 50. urte urrena dalako elkartarenak, eta aurtengo San Juan jaietan ere pregoia ematea egokitu zaizuelako. Minutu gutxi gelditzen dira, ez dizuet minutu gehiagi lapurtu nahi, behar bada urduri zaudete, behin ateratzen zatenean disfrutatu, gaurko eguna garrantzitsua da elkartarentzat, urte osoa zehar izango da, baina zerbait esan nahi badezute, aprobetxatu orain hemen herriari eta jendeari esateko? Bueno, bakarrik gaur egoten dira lehenengo binezka bazkideak hemen gurekin, eta, izan Irati de la Rebilla eta Amaia Quevedo. Hauek orain dela 9-10 urte sartu ziren, eta, hortik aurrea ez dakit, 15 bat badaude. Pixkanaka, gero eta gehiago, eta, horrela normaltasuna hartzen ari daia. Emakumea idi auker hori esan ez, animatu daitezela. 15, esan duzu 15 emakume badituzela jabazkide, eta etortzen den beste guztiak ere ongi etorriak izango direla. Bai, eskertu nahi diogu ere etortzagatik, azkenea pixka lotzatuta gaude pixkat eta... Bai, eta COVID-19arekin behar bada bestela jende askorekin hemen elkartuko ginakena, distantzi bat markatu behar danez, kopuru bat daukaguk ere hemen topea, eta hori errespetatu behar dugulako. Eskerrik asko hiruroi, disfrutatu gaua, eta zorionak, eta bejoen dezuela, segi dezazuela orain bezala lanean. Mila esker. Zuei, mila esker. Zumeatarra elkarteko 3 kide izan dira hemen gurekin, zenbait hitz, pixkat urduri izango dira, normalan bezala hemendik minutu gutxira egingo dutelako pregoia, eta aurten gainez esan da bezala nobedade handi batekin. Pregoiaren aurretik, alkatearen hitz batzuk ere entzungo ditugu, eta kanpai errepika, Andoaingo San Martin kanpai errepikarekin batera, Andoaingo auzo desberdinetako kanpila eta elizatikan ere kanpai errepikari erantzungo diotelako, gero ere esplikatuko dugu berriz ere ondo, eta gauza bera txalapartariarekin. Normalean hemen Goiko plazan bakarri gertatzen zen, denak hemen elkartzen ginelako San Juan jaietan, baina aurten bakoitza askotan igual etxean edo kalean zaudetenez, beste auzotatik erantzungo dute bai kanpai errepikak eta bai txalapartak. Eta bukaeran, Zumeatarra elkarteak koetia edo etxeferoa botatzen duenean txupinazoa, atzetik ere hainbat auzotako jai batzordetako kideak ere erantzungo diote. Eta festak ez dira ezer musikari gabe, ez ditugu ulertzen musikari gabe. Musika, kantua eta dantza ezinbesteko osagaia da. Esan dugu gabeko 9 Zumea plazatik Goiko plazaraino Andoaingo Olagain udal txistulari bandako kideak etorri direla, San Juan 8koa joz, eta gonbidatu egin nahi ditugu gure gaurko plato berezi honetara, pleno aretoa platoa bihurtu dugu, mikrofono bat hoi da, eta bestea eskura emango dizu, bakoitzak mikrofono bat izan dezazuen. Gainetikan, esan da bezala, Andoaingo festak badute osagai berezi bat, jai patronalak bat izateaz gain, jai desente ditugu. Herritik kanpoa oso festazaleak garela esaten digute askotan, Andoaindarrok. Eta jai guzti horietan, zorionez, Andoainen herriko talde asko parte hartzen dute, eta horietako bat Olagain udal txistulari banda da. Txistulariek, esan da bezala, urtean zehar egiten dituzten, jaietan egiten duten ekarpena, eskaintzen duten emankizunen gatikan, iaz, pregoia emateko aukeratuak izan ziren. Bai, 40. urte hurrenean ere, urte borobila, azkeneko urtetan, urte edo data, urte hurren berezietan egokitu zaizue pregoia ematea. Eta ez dakit, zuek jo otxuta zaudete, ez dakit mikrofona aurrean, baina zuek festatik feste biltzezate, baina karo, bestera batea, zuentzako festa, ez dakit lan esan, baina beste gozatu dezan, hor txintxo ordutegi batekin, eta pizza batzu joze agartu behar izaten duzu. Nola bizitzen dituzue festak eta bereziki San Juanak? Ni pentsatzen dut gozatu, norbaitek eskatzen digunean, ia pres gauden zerbait jotzeko edo ekitaldi batean parte hartzeko, primeran pasatzen degula, gustoko degulako jendea alaitzea, jotzea, instrumento hauekin giroa alaituz, eta zer gutxigo Andoainen. Bai. Bai,
adibidez, beti festa guztietan izaten zuen parte hartze aktiboa, baina 2008an ere, esan da bezala, San Juan Zortzikoa kale jiran Jose etorri zeratero oraintxe, Udal Musika Eskola banda abesbatza eta soinuarekin ere Andoaingo ere serkia eta udalbatzaren soka dantzan aritu zerate, Aseri dantzan saion ere joko dezue, urkirekin ere, urki ez dugu ulertzen txistulari gabe eta alderantziz. Lana badaukazuela, Bai, batez ere San Juanetan agian, ezta? San Juanetan azten gara zuk esan bezala, Ainhoa, Salbearekin, Jose Mario Oiartzabalen Andoaingo ere serkia jotzen dugu, ondoren honea etortzen gara, alkate soinuarekin jaisten dugu udalbatza, eta soka dantza egiten dugu, jarraian Zortzikoa, gaur bezala, plazer bat izan da gaur berriz kalean txistua jotzea. Nik uste dut taldekideek asko gozatu dugula. Polita izan da, jendea balkoitan eta bai, txaloa jaso ditugu. Eta ondoren, suaren inguruan, berriro Zortziko San Juan, bordon dantza dantzatzeko, eta bukatzen dugu normalean urkiren emanaldiarekin. Hori bezperan. Baina hurrengo San Juan egunean Aseri dantza. Aurreratu dugu, iaz pregoia eman zenutenean 40. urte hurrena ospatzen zen, elkartea edo txistulari udalbanda sortu zenekoa. Pixka bat konta iguzu, labur bada ere, denbora aurragoaz, baina denbora ematen dugu, bai, 10 erdiak bitartean, zenbatek osatzen zuten hasierako txistulari banda hori, eta egun zenbatek osatzen dezute adibidez? Bai, hasieran gure egutegiko argazkian ikustezan bezala 7 lagun zian, Jose Luis Etxeberriaren gidaritzapean, behatzen zuzendaria, eta egun 14 lagun elkartzen gara. Txistuak, atabalariak, normalean 2 trompetalari gurekin, bai, 14 lagun osatzen dugu taldea, egun. Nahiko taldea finkatua, ez? Urte askotan ja elkarrekin jotzen zaudetenak. Giro ezin hobea daukagu, astelenero elkartzen gara ensaiatzeko, azkeneko 3 hilabete hauek kenduta, baina bai, astelena badakigu dagola txistuen saioa. Hori... Aipatzen duen ikastortu bat bezala, irailan hasi eta ekaina bitartean. Hori da, San Pedrotan jotzen dugu Diana, sokadantza, San Ignaziotan kale jira, eta orain, batzuk hor San Roque hasi zian, norbait ezagutzen duenik, Ainhoa, San Roquen hasi zian sokadantza egiten, eta han ere hurbiltzen gara. Sorabilan ere. Eta Sorabilan ere batzutan. San Roque faltazala hortxe, urki eta txistulari lortu genitxonian gu ere lasaitu genean. Baju esango dugu, goiburu. Jarrika. Hoi da, denak, nik uste denetan azken eskesan dugu, ez musikari gabe ez dala ulertzen. Nik uste ez da festa bintzat, musika, dantza, kanturi gabe. Eta gure zerbait bada, ez? Gure instrumentu bat. Eta txistua hor bere lekua betetzen du, ez da? Gaur bezalako Zortziko batean, edo Diana baten. Eta ez festetan bakarri izan urtean zehar, emankizun edo saio desente iten dituzue. Deitze zaizuen guztietan baiezko ematen duzue, eta hor zaudete eskaintzeko aportazio emateko. Caritas dala, Jose Mario Olazabal saria dala, eta hainbat luze bat. Bai, lehen esan deten bezala, gu prest egoten geha momentuero, norbaitek esaten badigote, joko aldezute agurra edo joko aldezute piezan, hortxe. Ez bakarrik, guk ere gonbidatu izan ditugu herriko musikariak, ez? Azkeneko urte hauetan nik uste dut, hurbildu dirala gure gana abestera, jotzera, Soinuak musika eskola, Alberto Agirre, Rebeka Gestoso, bai. Fusio bat. Bai, hori da. Saiatzen gara pixka kontzertuak lagunez inguratzen ez da. Eta txistua, pixka bat ez dakit, zenbait musika ikastetxetan berbada erakusten da. Badator randoainen atzetikan generazio berri bat txistua ikasten? Edo nola animatuko nituzke? Gazte jende bat zuen taldera gehitzen hasi da. Batzuk baditu zuen oski azkeneko urtetan gehitzen jondia, baina beste batzuk. Bai, nik uste dut ere iten ari garela, ez da? Eta kasu honetan, baditugu gure artean gaur, lau txistulari prest daudela, gurekin laizter saiatzen badia beste pixka gehiago, gurekin gertu daude, ez da? Bandarekin jotzeko, eta badaude 12 erdi bat ikasten. Saia da hor,
txistua igual ez dugulako erakartzen, saiatzen gara, kalean gehiago jotzen, hori da helburu bat. Beno, pixkanaka esan duna ez, ikastetxetan, festetan, jendeak ikusten duen hori ere interesa sortzen zaio, ikusi beharra ez, eta zuek kalean mazabiltzate bintzat, ez da instrumento bat toki itxi batean eta bakarka jotzen dena, taldean eta kalean asko, orduan, horrek ere. Bai, baina saiatu gara beste musikatresna batzuekin jo daitekela ere erakusten, ez da, azkeneko urte hauetan. Eta gure kontzertutara hurbildu direnak hori entzun eta ikusi ahal izan dute, ez da. Txistua eta trikitia, biolinekin, trompetak nagusi dira, metal boskotea, horretan ari gara. Beno, pixkanaka 10 erdietara gerturatzen ari gara, eskerrak eman hemen atzetik, zuen atzean jarri diren gainerako txistulariko kideak. Baina sorpresa txiki bat eman nahi genuen. Bai? Hemen bertan joko dugu, sortziko San Juan. Pieza batekin, hori xengo dugu sorpresa bat ikusle guztientzat, eta goiko plazan elkartu diren guztientzako, uste izuet zuei orduan pieza bat jotzen. Eskerrik asko.
Gabon Andoaindarrok, egoera berezi honetan jai batzordeari eskerrak eman nahi dizkiogu txupinazo honetan Zumeatarra elkarteari eskaintzen dion aukeragatik. Ezer baino lehen, modu batera edo bestera COVID-19ak eragindako pertsona guztiak izan nahi ditugu kontuan. Eta baita, arrazoi batengatik edo bestengatik gure artean ez ditugun pertsonak ere. Zumeatarra elkartea 1970 urtean lagun talde batek sortu zuen, Zumea kalean. Oso harrera ona izan zuen, eta lokala txikia geratu zenez, Belabi kaldera aldatu zuten egoitza, gaur egun dagoen lekura, hain zuzen. Zumeatarra elkarteak beti konpromiso handia erakutsi du gizartearekin. Alde batetik, kirolari, non atletismo taldea sortu zuen. Baita ere, Santa Cruzeko jaietako zenbait ekintzetan ere. Eta ezin ahaztu baita ere bere parte hartzea eta laguntza behar izan den beste hainbat jardueretan ere. Gure partetik, Andoaingorriak festa hauek ahalik eta ongien pasatzea nahi dugu, baina beti ere bizi berri honetan zaindu beharreko arauak gogoan izanez. Andoaingo auzoetako jai guztiak ere gogoan izan nahi ditugu. Izan ere, ezin izango baititugu ospatu nahi genukeen moduan. Hala ere, jai batzorde guztiak animatu nahi ditugu aurrerantzean lan horretan jarrai dezaten. Andoaindar guztiok hain gurea den izakera herrikoia berreskuratzea animatzen zaituztegu. Ezin ahaztu ere Andoaingo beste elkarte guztiak beraiekiko dugun harreman eskuagatik. Eta bukatzeko aipamen berezia elkartearen sortzaileentzat, bazkide guztientzat eta bereziki jada gurekin ez daudenentzat. Bueno, Gabon, Andoaindar peto-petoak. En esta especial ocasión queremos agradecer a esta comisión de fiestas y a los y las andoaindarras que nos han propuesto para que la sociedad zumeatarra sea la protagonista en este chupinazo. Antes de nada, queremos tener presente a todos y todas las personas que de una forma u otra han sido afectados o afectadas por el COVID-19 y en especial a las que por un motivo u otro no están entre nosotros. La Sociedad Zumeatarra se fundó en 1970 por un grupo de amigos en un local de la calle Zumea. Viendo la aceptación que tuvo y que el local se quedaba pequeño, cambiamos a un local de la calle Belavi, que es donde actualmente nos encontramos. Esta sociedad siempre ha tenido un compromiso social, dando una importancia especial al deporte, creando un club de atletismo. También participamos en las fiestas de Santa Cruz y en aquellos otros actos en los que se hayan requerido nuestra colaboración o nuestra presencia. Deseamos que todo el pueblo de Andoain disfrute de estas fiestas de la mejor manera posible, teniendo muy presente las normas que nos han marcado. Repito, tenemos que tener muy presente las normas que nos han marcado. Queremos hacer una mención a todas las fiestas de los barrios de Andoain porque no vamos a poderlas disfrutar tal y como los hubiésemos deseado. Y animamos a las comisiones de fiestas a seguir con su labor en los años venideros, así como a todos y todas los y las andoaindarras a recobrar el espíritu de pueblo que nos ha caracterizado y nos caracteriza. No queremos olvidarnos de ninguna de las demás sociedades de Andoain por la buena relación que nos une. Para finalizar, una mención muy especial a todos los socios fundadores, a los socios y las socias actuales y a los socios fallecidos. ¡Gora San Juan! ¡Gora Andoain! Y ahora Paco Arnaiz y las dos primeras socias de la Zumeatarra, Irate Belarrevilla y Amaya Quevedo, van a proceder a encender el cohete. Bueno. Aurten, San Juan jaiak beste era batera biziko ditugu. COVID-19ak gehiago baloratu ditu familiako uneak, eta gure lagun eta lagunekin izandako topaketak. Gaur ezin izango dugu San Juan zua piztu, hain garrantzitsua dena guretzat, eta hainbeste indarra ematen diguna. Baina beste ekintza batzuk aurreikusiko ditugu gaurko eta biharko. Espero dugu haietaz gozatzia. Este año vamos a vivir las fiestas de San Juan de una forma diferente. La COVID-19 nos ha hecho valorar más, si cabe, los momentos en familia y los encuentros con nuestras amistades y vecinas y vecinos.
Hoy no vamos a poder encender la hoguera de San Juan, tan importante y que tanta fuerza nos da. Pero hemos previsto otras actividades para esta noche y mañana de las que deseamos disfrutéis. Jai giroan bada ere, arduraz, zuhurtziaz eta errespetuz jokatzen jarraitzeko eskatzen dizuegu. Zauden lekuan zaudela, gogoratu baietzik gabe ezetz dela. Aunque en un ambiente festivo, os pedimos que sigáis actuando con responsabilidad, prudencia y respeto. Estés donde estés, recuerda que sin un sí es no. Zaindu zaitezte eta elkarrekin batera oihuka dezagun. Cuidaros mucho y gritemos, ¡Gora San Juanak! ¡Gora Andoain! ¡Gora Andoain Darrok! Acabamos de presenciar uno de los pocos actos que se han llevado a cabo en directo hoy. Desde la iglesia de San Martín han repicado las campanas y más tarde han respondido las parroquias de Santa Cruz, la capilla de Berrospe, Goiburu y la iglesia de Soravilla. Desde el Espigón, Goiburu, Calechiki y Soravilla han respondido los chalapartaris a la familia Zuaznavar. Y hemos podido escuchar también el mensaje de la alcaldesa, como ahora mismo estáis escuchando, el mensaje de la alcaldesa y también el pregón de la sociedad Zumeatarra. Dar las gracias a todas las personas que han participado en este acto, como he dicho, en la réplica de campanas, con las chalapartas y con el chupinazo. Por mencionar algunos, José Ramón Carrera y Itziar Gutiérrez han estado en la iglesia de San Martín, las monjas de Calechiki, la Comisión de Fiestas Sega, Ekaitz, Peyo, Iker, la familia Zuaznavar, los chalapartaris de la Escuela Maizorri y aquellos integrantes de todas las comisiones de fiestas de los barrios de Andoain. Muchas gracias a todos por participar en este acto tan multitudinario. Eta esan da bezala, pixkanaka aurrera goaz, 10:00 izan da Zumeatarra elkartaren pregoia. Zuzeneko emankizuna izan dugu oraintxe, gaurko egunaren San Juan bezperako ekitaldi garrantzitsu honena. Eta jarraian, aipatu bezala, San Juan suaren irudi batzuk ikusiko ditugu. Dakizun bezala, 75 urte dira Andoainen San Juan sua Goiko plazan egiten dela. Aurten ordea ez da San Juan surik izango ez Goiko plazan eta ez da baimendu ere surikitea herriko gainerako eremuetan. Su errealik ez bada ere, aiurrik helarizitako suaren artxibo batzuk emititzen ari gara. Baina ekainaren 23ko gaua, gau magiko hau, gau magikonen xarma mantendu nahian, Andoaindar guztioi San Juan 8koa eta Andoaingo eresarkia aldi berean abestera gonbidatu nahi zaituztegu. Sinismenaren arabera, San Juanetako zutzarraren gainetik salto egiteko ohiturak, espiritu txarrak uxatzeko eta urte osoan zorte ona edukitzeko edota uzta onak erakartzeko balio duela esan ohi da. Zalantzari gabe une unkigarria da oso San Juan bezperako su gau hau. Eta bakoitzaren sinismena edozein dela ere, irrikaz espero izaten da urtero. Aurten simbolikoki, ahaztu edo ezabatu nahi dutugun momentu edo gertaera txar horiek, paper batean idatzi eta hautsontzi batean erretzea proposatzen dizuegu. Guk ere horixe egingo dugu hemen bertan.
eta suaren irudiak ikusi ostean, ondoren, Udal Musika Eskolako banda, Olagain txistulari banda, Soinuak Musika Eskola, eta Udal Musika Eskolako Obauba abesbatzako kideen emanaldia entzungo dugu jarraian. Musikari eta abeslari guztiak elkartuta, 70 lagun baino gehiago elkartu zirenez, ezin zuten ohiko holtzan sartu, eta horren bestez, Ondarretako ia patio osoa okupatu zuten musikari eta abeslarien artean gorde beharreko segurtasun distantziak baldintzatuta. Noski publikori gabe. Besteak beste, jarraian, beraien emanaldia entzungo dugu. San Juan 8koa eta Andoaingo Eresarkia tartean. Eta hoiek kantatzeko gonbidapena luzatzen dizuegu, eta kantuaren letrak agertuko zaizkizue pantailan, denok elkarrekin kantatu dezagun. Gozatu dezagun beraz, San Juan 8koa eta Andoaingo Eresarkiaz.
Zumeatarrako kideak hemen gaur plenoaretora gerturatu diranak eta udalagintariak ditugu hemen plenoaretoan. Txalo zaparra batekin, aurtengo pregoiko talde kideak zoriondu eta txalotu ditzagun. Hemen plazan bildu zeratenok eta etxean gaudenok ere. Entzungo dute eta? Ea txaloak mesedez? Bueno, guk egingo ditugu, hemengoak entzungo ditugu. Eskerrik asko eta zorionak Zumeatarra elkarteari, aurten egokitu zaizue pregoia ematea, esan da bezala, egindako lan eskerga horren ondorioz jaso duzue aipamena. Eskerrik asko eta ongi ospatu. Mila esker. Beno, bien bitartean, esan da bezala, Andoaingo ere sarkia, entzun dugu, eta hainbat taldek parte hartu dute kantu horretan, txistulariekin eta obauba abesbatzarekin egin dugu moduan, Udal Musika Eskolako banda eta Soinuak Musika Eskolako zenbat datu aipatuko ditugu. Xabier Lasak Aiurrin duela gutxi egin duen edo idatzi duen kronikan bitartez jakin dugu, Andoaingo Udal Musika Eskolako bandak ibilbidea luzea duen taldea dela. 19. mendean sortu zen, eta herriko ospakizun guztietan parte hartzen zuen, bai orduan eta orain ere desentetan. 1936ko kolpe militarra eta diktadura garaian momentu gogorrak bizitu zituen bandak. Kide askok ihes egin behar izan zuten, eta besteek jasarpenen biktima izan ziren. 1937 aldiz, San Juanak ez ziren ospatu, orduan Udal Musika bandaren emanaldia bakarrik eskaini zen San Juanetan. Hurrengo urtean, 1938an, Santa Cruzak eta San Juanak berreskuratziari ekin zioten, eta beste hainbat emanaldiaz gain, bi jai horietan beti parte hartzen du Andoaingo Udal Musika bandak. Egun, 50 musikarik osatzen dute banda. Eta 2007 eta 2010 bitartean eta 2014tik aurrera, Mikel Emezabal da bandako zuzendaria. Soinuak Musika Eskolari dagokionez zer esan, duela 20 urte sortu zuen eskola Susana Zencillo akordeoilariak. Ikasturte honetan adibidez, gitarra irakaslea eta Susanak berak 55 ikasle izan dituzte, musika tailerra, gitarra eta akordeoia ikasten. Herriko emanaldiez gain, eta askotxo dira, Gabonetan, Inauterietan, Emakumearen egunean, Santa Cruzetan, Haurren Euskal Jaialdian, eta San Juanetan parte hartzen dute besteak beste. Andoaindik kanpo ere, akordeoi topaketetan eta Arrasateko akordeoi jaialdira ere joaten dira urtero. Gaurkoan, San Juan festetarako grabatutako emankizun honetan, 9 eta 13 urte bitarteko Naia Gorostidi, Odei Etxeberria, Koldo González, Mikel Etxegia eta Garazi Esamak parte hartu dute Susana Zencillorekin batera.
Eta jarraian urki dantza taldearen emankizuna ikusiko dugu. San Juan jaiei dagokionez, San Juan bezperako gauan, suaren inguruan egiten den protokolaren barruan parte hartzen du urtero urki dantza taldeak. Aurten ordea, ezoizko egoera honetan, San Juan 8koan, herritarrek dantzatu ohi dutena irudikatu dute urkiko dantzariek, soka dantzaz gain. 10 minutu inguruko emanaldi labur bat eskainiko digute, tartean Olagain udal txistularien musikaren laguntzarekin. Beraz, ikusi dezagun urkiren emankizuna.
1988az geroztik, herriko jai eta ekimen askotan parte hartzen du urki dantza taldeak. Egun, 18 heldu eta 50 ume edo gaztetxok osatzen dute taldea. Santa Cruz eguneko ezpata dantza, San Juan, San Pedro eta San Roque jaiak, aurren euskal jaia, udaberriko dantza emanaldia, eta Gipuzkoako hainbat herrietako ekimenetan parte hartzen du urkik, urtero besteak beste. Aurtengo San Juan jaietan parte hartu duten urki dantza taldeko kideak, honakoak, 18 dantzari izan dira guztira. Asier Garmendia, Unai Barrutia, Andoni Alonso, Koldo Antolinez, Ainhoa Mujika, Maider Callejón, Sonia Antolinez, Irati Beloki, Eñaute Gaña, Matxin Justa, June Miner, Naia Sarasola, Maggi Elizazu, Ane Fernández, Julián Callejón, Maialen López de Munain, Aner Egaña eta Leire Iturralde, esan bezala 18. Eta gaurko online saioa bukatzeko herriko musika talde batekin bukatuko dugu, Malkogarriak taldea. 2016an sortu zen Malkogarriak taldea, Jon Beloki, Inigo Muñoz eta Antxon Arruti Andoindarrak sortua. 2018an Tolosan bizi den Tomas Lizardi Alkizarrak gehitu zitzaien taldera. Erromeri talde honek formatu txikien eskaintzen ditu kontzertuak eta urtean 10 bat kontzertu inguru eskaintzen ditu. Konfinamentuan nahiko ezagunak bihurtu dira, izan ere Resistire kantuaren euskarazko bersio bat egin dute, Eutsi Gogor izenburupean, eta oso ezaguna eginda egun horietan. Izan duen harrera ez dutela espero aipatu digu Jon Belokik, baina gustura eta pozik hartu dute jaso duten erantzunagatik. Konfinamenduaren aurretik lotuta zituzten zenbait kontzertu bertan bera gelditu bazaizki ere, gaur San Juan jaietarako grabatu duten kontzertuarekin beraien musikaz gozatzeko aukera izango dugu. Espero dugu laizter ere berriro beraien kontzertu gehiago ikusi eta entzun ahal izango dugula. Jarraian Malkogarriaken emanaldia. Gabon denoi.
Bueno, zu dantza pixketeko fandango eta harinain bat. Be. Ole! Bea, toma! Harina. Ahí va. Hori Antxon, eutxe, bat bi hirula. Bueno, espero duzuen etxetatik, disfrutatzen ikozatela, San Juan bezpera, ia bat zuen bilotza irikitzetion. Venga, abainigo. Hola! Eutxe, venga, gozen! Zaitu dala badakizu osondo, amodioz beteri bihotza horren dunik, betirako elkartota zurekin. Ireki bihotza maitia ireki, ireki bihotza ireki guztiz, ireki bihotza zoni bezala, ireki bihotza zoriona da. Eskatxa, ni maite zaitu, nere maitasuna besterik ez du, elkarro betiko biok izango bera, bio betiko zoriona da. Ondo emote! Maite zaitu dala badakizu osondo, amodioz beterik bihotza horren doni, betirako elkartuta zurekin. Ireki bihotza
maitia ireki, ireki bihotza, ireki gozez, ireki bihotza zuni bezala, ireki bihotza zoriona da. Maite nauzu eskatxa, ni maite zaio, nere maitasuna besterik ez dut, elkarru betiko biok izango gera, biogu betiko zoriona da. Ian doingo zei! Oro San Juana! Hori, hori! Bueno, dantza pixkat diteko, lantzeko polka eta zazpi jauzi jogotxe, bai? Venga, animo. Venga, jarri presetxetan, dantze jego, hau ba! Txiki, txiki, txikia, ikusten naiz kalian, handitzen, handitzen, hasi naiz handitzen, txikila izanik, asko maite zaitunik. Bi begi ikusteko, belarriak entzuteko, handitzen, handitzen, hasi naiz handitzen, txikila izanik, asko maite zaitunik. Venga, pres, goze! Hori, hori, hori! Eta ba, bat behero. Txiki, txiki, txikia, ikusten naiz kalian, handitzen, handitzen, hasi naiz handitzen, txikila izanik, asko maite zaitunik. Bi begi ikusteko, belarriak entzuteko, handitzen, handitzen, hasi naiz handitzen, txikila izanik, asko maite zaitunik. Ia polka hori, bega, goze! Yep. Goze, goze, andoa etxe, yep! Hori Iñigo ere!
etxeko txikienak dantzan, Ea, gozean doan etxorri, opa! Gugera malko harriak zueken. Hori handoain. Bueno, toain zazpi jauzi bai. Dena dantzatzeko, bega. Eutxi goiai. Bueno, hau suan ingurun dantzatzeko aproposa, Albaldin mazio bintzat. Venga.
Ondo zaizete pasatzen, ondo? Hala espero. Bea, bain izarri eskola. Eutxi, Ega. Gauaren babesean, gaur goizean, logoxoen ametxetan nabilizketan. Nigan daukalazana, zure xarma, sentipen poli guztia, malko guztia. Urtzaude eta gertu, sentitzen zaituni, lagun gargabak esan adizerraitik, irripar batekin ez zaude nirekin, lasai mekia ulertu, zergatik nik ere, ezin edan bizizu gabe, zu gabe, zurekin baina zu gabe. Jose! Zure izarri eskorra, da hilezkorra, edo zerroi du desira zuri begira. Nizu gandazu nigan, aizakidan, zarela inbesarkazina, ainaztezina. Urruntzaude eta gertu, sentitzen zaituni, lagun gargabak esan adizerraitik, irripar batekin ez zaude nirekin, lasai maitia ulertu, zergatik nik ere, ezin dedan bizizu gabe, zu gabe, zurekin baina zu gabe. Urzaude eta gertu, sentitzen zaituni, lagun gargabak esan adizergaitik, irripar batekin ez zaude nirekin, lasai maitia ulertu, zergaitik nik ere, ezin dedan bizizu gabe, zu gabe, zurekin baina zu gabe. Urruntzaude eta gertu, sentitzen zaituni, lagun gargabak esan adizerraitik, irripar batekin ez zaude nirekin, lasai maitia ulertu, zergaitik nik ere, ezin dedan bizizu gabe, zu gabe, zurekin baina zu gabe, non zauden. Eskerrik asko. Bueno, oain festari festa joko dugu, guala biltzega, nahiz eta virus hone aurten festa gutxi jote emango batxu, baina bueno, hemen gaudeta, hoi da, importantena. Venga. Yapa! Gainzoz asko ezagutu munduan, bada zertxo baita hartu nahi du kontuan, ezagin nola esplikatu kantuan, mutiko batzu ditut nere onduan. Gure bizitza, huerga eta parranda, gero egun ez du egiten dugu etzanda, horren errudun etxairen bat izan da, gunun gabiltzan seguro beranda. Bestari besta lan egin behar gauero, bestari besta hor nabini egunero, gure etxaia benetan dagoero,
askatxa balakitzu benetan, norekin hasi zeran hartu emanetan, hau da egia ziurtzaude horretan, bihurtu leke maitasuna penetan. Komplikazio anitz bada gurekin, bizitza honi ezin diogu baldegin, nere aukera ez bazaizu atsegin, gure artekoa beharko da desegin. Bestari besta lan egin behar gauero, bestari besta gorra bindi egunero, gure etxaia benetan dagoero, zigortzen gaitu inez utxegin ezkero. Bestari besta lan egin behar gauero, bestari besta gorra bindi egunero, gure etxaia benetan dagoero, zigortzen gaitu inez utxegin ezkero. Beharki. Etxetik txalo gotzen ikusetela. Bueno, gu hemen lanen da zue festan aizaten ez, haure zuentzako, Hilan eta ni jaia. Bega. Yaba! Bazekian lanean jolasten ere bai, ezakidan gauzarik ez diat egin nahi, ire izango hai zerbaiterako gai, egingo aldiago hilanetan ilai. Burua hortzean eta irria hortzean, odoa dantzatzen zai soinua jotzean, ez dinatu negarri nere bihotzean, nahikoa eginian mundura sortzean. Jolasan izan baliteke, txikitatik izan dut jolastea maite, hainbata ederra penalitzateke, mundutik joatea nahikoa egiteke. Ongi divertitzeko mutiletan eska, aski dira bi esku eta hiru pesta, astunez jai eta jai egunez testa, jolasa bezalako zorionik ez da. Bazekian lanean jolasten ere bai, ezakidan gauzarik ez diat egin nahi, ire izango hain zerbaiterako gai, egingo aldiago hilanetan ilai. Burua naizea eta irria hortzean, odola dantzatzen zai soinua jotzean, ez diatu negarri nere bihotzean, nahikoa eginian mundura sortzean. Bueno, hain bertso txikiatzu eskainiko ezkizau bizkat. No woman doinuaz daunduta. Xoa.
nola etxian zaudeten deno, ta aldatu diren plana. Alde neurrian gozaitza zuen erara San Juana. Bega deno! No woman no cry, no woman no cry, no woman no cry, no woman no cry. Gure aurkezpena ez dugu egin, eta ze apuru larria. Naiz sobera ez hautzen geran, gu gera malko garrila. Ea deno! No woman no cry, no woman no cry, no woman no cry, no woman no cry. Gaurkoan hemen aurkitzen gera, denok dakizue zergaitik. Txalo bero bat jo dezagun gaur, hemen ez daudenengatik. Deno! No woman no cry, no woman no cry, no woman no cry, no woman no cry. Azken kopla hau zuentzako da, naiz egon pantalla aurrean. Gu badakigu urrengo baten, egongo gera kalean. No woman no cry, no woman no cry, no woman no cry, no woman no cry. Bueno, otra vez ala itingoa. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Naizta hemen gauden gaurkon, festa hau ez da bukatu. Naizta hemen gauden gaurkon, festa hau ez da bukatu. Besterik ez baldin ba, etxean festak ospatu. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. San Juan bezpera da eta urteko gaurik motzena. San Juan bezpera da eta urteko gaurik motzena. Naizta izurrauta egon, azeudara datorrena. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Hemen elkartu gera gaur, Tomas Inigo Antxon Jon. Hemen elkartu gera gaur, Tomas Inigo Antxon Jon. Naiz eta etxean egon,
guztiei mila zorio. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Gaurko helburua gendun, zuek ondo pasatzea. Gaurko helburua gendun, zuek ondo pasatzea. Koronavirusan aurka, mugi aurreta atzea. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Eskerrik asko. Bueno, pixkana bukatingo dugu, bai. Martxa bizkatekin, txenza dueten espero disfrutatzen ikoztatela. A ber, guazen urrengo kantakin. Bat, bi, hiru, lau! Heldu gera, esku soinuarekin andoainera, eta pazientziarekin solto utzi kale gira, joza kantxon trikitisa, joza kantxon eta lotxa hori gorde, joza kantxon trikitisa, joza kantxon eta lotxa hori gorde, soinu jolen zuegin antxon arruti, andoindik, jabo! Ordulari, txarrena bezala orduari, denbora kendu nahirik adi-adi, dantza segi dezala, baina zuk ez trikitilari, jo inigo bateria, jo inigo, eta lotxa hori gorde, jo inigo bateria, jo inigo, eta lotxa hori gorde, baterik jole. Íñigo Muñoz, andoindik. Heldu gera, esku soinuarekin andoainera, eta dena begira hartu bada, pazientziarekin solto utzi kale gira, Joza Tomas gitarra, Joza Tomas, eta lotxa hori gorde, Joza Tomas gitarra, Joza Tomas, eta lotxa hori gorde, gitar jole, Tomas Lizardi, Alkizati, hau Tomas. Erdulari, xarrena bezala orduari, denbora kendu nahirik adi-adi, dantza segi dezala, zuk ez trikitilari, jo beloki panderua, jo beloki, eta lotxa hori gorde, jo beloki panderua, jo beloki, eta lotxa hori gorde, pandero jole, gugera malko arrean doini, alkizate. Jo ezazu paso doble, jo ezazu, eta lotxa hori gorde, jo ezazu paso doble, jo ezazu, eta lotxa hori gorde, soinu gole. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, konfinamendu gara jontan asko aspertu ginen etxian, da kanta bat itxea pentsatu genuen. Asko gentzutzen duten Resistiren kanta, euskal erazko bertxillu batea genuen. Eta bueno, zuei eskainiko izagu zuzenean. Naiz eta igual entzun dugu igozen, berriz joko izagu.
eta ez genuen asko espero. Eskola guztiak itxi ziren, mundua bihurtu zen ero. Hau ez zen inoiz hemen gertatu, guretzat zan gauza berria. Etxetik ezin garela atera, bihurtu da gure aldarria. Eutsi gogor, hau ere pasako da, txaloa jo, kalean ari direnengati momentu asko gogorra diren arren. Beste asko okerrago daudela pentsatu hemen. Eutsi gogor, hau ere pasako da, txaloa jo, lanean ari direnengati momentu asko gogorra diren arren. Eutsi gogor, eutsi gogor. Gizarte elkartasuna dugu, gizatasuna adierazgarri. Guztiok ondo egon gaitezen, lagun diezaiogun elkarri. Egile esan da meritu duna, aztuta genituen seko. Eta txapeldunik handiena, ume gazte eta adineko. Bega denok, eutsi gogor, hau ere pasako da, txaloa jo, lanean ari direnengati momentu asko gogorra diren arren. Beste asko okerrago daudela pentsatu hemen. Eutsi gogor, hau ere pasako da, txaloa jo, lanean ari direnengati momentu asko gogorra diren arren. Eutsi gogor, eutsi gogor. Bueno, eta kalejira honekin amaira emango jo. Segunda seti, kalejirakin. Eskerrik asko, denoi etortzeatikan. Eta etxeen horreotatik pantailaz bestaldea. Gu disfrutatu dut, eta espero zuek disfrutatu izana. Apa. Agora San Juana, Hementxe gaude eta tira, zue pantailai begira, gu badakigu garaio biak, laster iritsiko dira.
laborari, teknikari, ta baita udaltzainari, eskerrik asko guzti horita, segi gogor zuen lanari. Egon da Santi, mamina, benetan ego samina, oiko zerua, orde bezala, neure anima. Hauxe dugu bukaera, ta baldin bada aukera, hemen Andoaingo eozein plazetan, elkar ikusiko gera. Egun da Santi, mamina, benetan naiz egoera ez da normala, baita ere Andoaingo udala, eskerrik asko aukeragatik, denak ondo jarrai dezala. Egon da Santi, mamina, benetan ego samina, oiko zerua, gorde dezala, luzaro neure anima. Egun da Santi, mamina, benetan ego samina, oiko zerua, gorde dezala, luzaro neure anima. Eskerrik asko Andoain, eta ondo paso San Juana. Urrun arte. Aio. Hemos llegado al final de las celebraciones extraordinarias de la víspera de San Juan y queremos terminar dando las gracias. Muchas gracias a los grupos que han participado en esta programación digital. Muchos de los grupos que participáis en otros años no habéis podido participar este año, obligados por las circunstancias, porque en esta situación es muy difícil cumplir con las normas de seguridad. Pero os queremos dar las gracias y el reconocimiento por la labor que hacéis todos los años. Y también os queremos dar las gracias a todos los espectadores y seguidores del programa Kultura Erensua Andoaingo Bizia. Os recordamos que mañana, festividad de San Juan, segundo y último día jornada de las fiestas de este año, dará comienzo a las 11:15 de la mañana. Buenas noches y hasta mañana. Iritsi gara San Juan bezperako ezoiko ospakizunen emanaldiaren amaierara. Eta eskerrak emanez bukatu nahi dugu. Mil esker gaurko online saio honetan parte hartu duten talde guztiei. Eta mil esker ere beste urtetan parte hartzen duzuenei. Badakigu aurten egoerak behartuta, ekitaldi asko presentzialki ezin izan direla bete, segurtasun neurriak betetzea oso zaila delako. Baina doakizue hemendik gure eskerrik beroena eta aitortza urtero egiten duzuen lan eskergagatik. Eta esker mila ere, Kultura Erensua Andoaingo Bizia saioaren ikusle eta jarraitzaile izan zeraten guztioi. Bihar, San Juan eguna, aurtengo jaietako bigarren eta azken eguna, goizeko 11:04 hasiko dela gogoraraziz amaituko dugu. Doakizue hemendik biharko gonbidapena. Gabon eta bihar arte.